Duela 40 urte, Sara eta Etxalar artean, hilda agertu zen Jose Bernardo Bidaola Txirrita eta politiko-militarreko kidea. 1978ko apirilaren 25ean, Guardia Zibilarekin tiroketa bat izan zuten mugan Lizarietako gainean, eta maiatzaren 28ean azaldu zen haren gorpua Sara alderako basoan, erreka batean. Aurreko asteetan, haren kideek, sendiak eta lagunek inguruan bilatze lan ugari egin arren, ez zuten ikusi Txirrita, bat-batean agertu zen gero hilotza. Berria Lizarietan izan da familiarekin, ingurukoekin eta 1976ko tiroketaren unean haren komandokide zirenekin. Apirilaren 25 hartan, Eulogio Talavera Tala eta Gregorio Garitaon Handia Borda komandokidekin batera, Donostiara zijoan Txirrita, ekintza batera. Saratik abiatu ziren. Lehendabizi, honea aldu ginen, baina gauez. Eta mugalari batekin, orduara zua daukagun, etxalarrea heldu, goiezita daukagun, beste taldeko batekin, kotxea zegoen, eta asmoa zen Donostira joatia, zulo bat kartzelako Martuteneko kartzelan, zulo bat egin, eta handik perso batzuk ateratzeko. Asmoa hori zen. Hortik, eta etorri ginen onera, eta hemendik aiatuta ikusi genuen bi Land Rover etortzen Etxalarretik. Orda erabaki genuen, bat ziren hemen metak eta bar, eta pixka gora joan ginen, eta meta baten gibilean gorditu ginen. Eta hortik landa, gero hor gibilean ginenean, alto edo ez dakiz egan zuten guardia zile, baina gu janik erabaki genuen alde egitea berriz aldera. Barrazo baina bidea hartu alde bazuten, ja Frantzia inbadio itzaben. Uniformiekin alde hori ezin zaben hartu. Baina barrazo baina bide hori, dana gure atzeti etorre egin ziren, bastante goraino. Guardia Zibilek zauritu egin zituzten Iñaki Hernandez mugalaria eta Txirrita antze, Lizarietako gainean. Gauza jakina da mugalaria atxilotu eta erietxera eraman zutela. Bordak uste dun, Txirrita ere harrapatu egin zutela. Hortik jaitsi ginen, eta Txirritak orgoien esan zuen nola hankan jo egin zioten. Borda, jo egin daute, zuez segi aurrera. Horreze, eta orduan, hemen goiti bera Tala eta biok salto egin gendun, eta hemendik 20 metroa inguru burua buelta nun, eta Txirrita ikusi biharrian, hemen ikusi nio Guardasoila. Lehen egon gara ergatxoti, hortik Sara. Eta gero Sarati, talan lagu batek kotxia zegoen, eta erabagin nion Doniara lehutzunea. Eta parte eban nion apalai zertatu zitzaigun, eta apala kotxia hartu eta beriela berriro bueltara etorri ginen. Baina etorri ginen, honea helduko ginen, 12 segaldeako, baina orduen ez egon ez Guardia Zibil, eta Txirrita besteraz. Apirilaren 25eko goizeko 8 eta 4 aldera izan zen tiroketa, eta Jose Bernardo Bidaolaren familiak egun berean Guardia Zibilaren bizita jaso zuen Tolosako etxean, eguerdiko 12etan. Gero ere izan zuten deirik eta. Dei bat jaso gendugu itxean, Txirrita ondo zegoela eta lasai egoteko, ez apuratzeko. Ala kezkadan dugu, beti bere beharrik nola ez gendun, orduan jarri gendun, maiatzean 17an denuntzi bat, Iruñeko epaitegian. Orduan hasi ziren mehatxuak eta bai balazorroak, bai dianak. Maiatzaren 28an azaldu zen gorpua, basoan. Azaldu zen gero, hilabete bat 3 egun berantago, emaitzaren 28an, Txirritaren korputza azaldu zen, eta bat zen 200 eta 40 metro gutxi gora bera, hemendik korputzareno. Eta leku guzti hau, ezin da trompatu, jende guztia aritu zen hemen bilatzen, ezen azaldu. Nun zen korputza ordan. Zauritu baldin bat zen edo ezin baldin bat zuen mugitu, leku horretan egon behar zen.
Inguruot txirritak ondo ezagutzen zuen. Eta orduan bazekin nondik noa zebilen. Txoka hauetiako, hemen bideo honetan, galtzia. Eta kapasa ez baldi bazan, gure atzeti etortzeko, Guardia Zibila handia hanka zela izan. Hori da beste puntu bat, azpigarratzekoa. Tala komandokideak ere, uste du txirrita atxiki egin zuela Guardia Zibilak, eta hil egin zutela. Hemen azaldu zen eskopeta, aritzaren kontra, zutik. Hola atxeman zuten, hemengo municipala edo, zen berari jantzuten etortzea bilatzea, eta hori zen lehen topo egin zuena. Eta gero hemendik segitu zuen eta bar, eta bi ordu eta erdi gutxi gara 3 ordu atxeman zuen gorputza bere. Orduan hipotesi da, behar ba ekarri zuten, hil zutenak, ekarri zuten oneraino gorputza, gauean edo ilunpean, atera zuten materiala segurazki usteko gorputzaren ondoan nola, baina hantzi zuten. Hori da hipotesi bat. Zergatik bere gorputza ezen etxanda istripu baldin bazen, zergatik erdi eserita moduan edo konkortua pixkata aintzinean, hori zer gertatu zen hor, nire hipotesi da norbait atxiki zuen kutxa batean edo frigo batean edo lako zerbait. Hemen egon baldin bazen hilabete bat eta 3 egun, bere gorputza egoera anitz txarrago izango zen. Hemen ibiltzen dira aseriak eta bar, eta eskuak eta olako gauzak ezen ukituak izan. Familiak sekula ez zuen jaso autopsiaren emaitzarik, ez da polizia txostenik ere, eta politiko-militarrak salatu zuen estatu terrorismoaren ondorioz hil zela txirrita. Haren zendiaren eta kideen hipotesia da Guardia Zibilaren torturaren ondorioz sendu zela, eta ondoren utzi zutela gorpua basoan. Jakin nahi genduen, autopsian emaitzak, hori beti gorde dute, ez digote eman. Ni susmoa eduki dut hori beti berak harrapatu zutela, hartu, txikitu. Zokoan egin zuten lehen hileta lizkizuna, garai hartan hil zen beste militante batenarekin batera, Angel Iruretagoiena Piru denarekin batera. Tolosako hileta berriz ekainaren 10ean izan zen. Duela hilabete batzuetatik, txirrita zenaren etxekoek eta lagunek kasua aztertzeari ekin zioten, eta liburuzka bat osatu duten. Ander Lizarraldek egin du, haien eta Iñaki Egaña historialariaren laguntzarekin.